zaila da guaintxe bertan Euskal Herriko panoraman lekuak bilatzea jotzeko. Azkenen talde asko daude, baino lehen gaztetxeen zirkuitoa zegoen, eta guain ja asko jetxi da. Orduan, arazo handina da, egunerokotasun hortan, kontzertua bilatzea talde guztientzako. Azkenen, bek eta olako tokiak egiten dituzten euskal taldeak 10 dira, ez dira hainbeste. Realitatea beste guztia da. Orduan, bueno, hemendik pare bat urteta hitz egingo dut. Bai, leheno komentatzen genuen ere, galdu degula pixkat talde berriak ezagutzeko grin hori. Juten ari garela topera kontzertu handiekin artista ezagunen ikuskizunak ikustera, baina ja ez gerala juten areto txiki batera jakin gabe zeinek jotzen duen, asmo horrekin, ez, talde bat ezagutzea. Talde berri bat deskubritzera, hoi galdu da, era bat. Eta hori etorkizunera begira, arriskutsua da. Nik uste, desberdintasun handina da, azkenen kontzertu edo produkzio handi baterako, aparte, pertsona askoz gehiago behar ditugula proiektu hori aurrera ateratzeko, bai da denbora kontu bat, eta nire uste gero dagoen desberdintasuna handi bat da, produkzio handietan pasatzen diren gauzak ezin dira, txikietan mimo askoz gehiago jartzea dago, detaile guztiak askoz gehiago lantzeko aukera daukagu, baina handietan da imposible, daude hainbeste gauz egiteko, bai musikariekin tratua, bai langileekin tratua, dena da hotzago, baina normala da, oso handia dalako, 100 pertsona daudelako lanean. Ez da produzio txiki bateko kontzertu bat, gaudela egun batean 3 pertsona produkzioan, 10 edo 15 baldin badaude, baina azkenen famili puntu hori galdu egiten da, eta erabat normala da. Nik uste hor dagoela, ez, desberdintasun handina. Nik uste koska dagoela dimensionatze prozesu horretan. Ze oso handia baldin bada eta ez baduzu ondo dimensionatzen, ezingo zara detailetara aiatu, ez? Eta gero eta hobeto diseinatzen baduzu estruktura hori, gehiago aiatuko zara detaile horietara. Ados nago, claro, dena da handiagoa eta orduan aiatzea jende o pertsona guztiei zaila da. Gertatu da azken urteotan, edo pentsatzet hori gertatzen ari dela, talde txiki asko pasa direla formatu handietara berehala. Orduan, dimensionatze hori oso zaila da. Bakarrik zenbakiak egiteko. Ikusten ari naiz talde asko, musika taldetik hasita. Claro, dimensionatzea derrepente bek bat egitea, nahi dezu, hemen orkestra bat jarriko dut, hemen argiztapen berezia, hemen ez dakit zer, eta oso erresa da zenbakiak gora jutea, eta horrek ezin du izan, ez? Badaude beste talde batzuk, bere karreran hilo dirala, poliki-poliki eta jundira ikusten ze behar dan dimensionatzeko hori. Baina asko ikusten ari naiz, talde gaztek eta kolpez, hori, niretzat dimensionatzea izango zen hitza.